frankismo garaixan jaten zinean. Garaixan zan, bai, haren garaixan. Jaten zinean eskolara. Gu 32 zienek jaixo ginen, da ez da inik, gu jaixo ginen, eskola bate ginean, oingo mouen 4 urtekin eta maten orduan eskola. Eta zemat urte ginen zezien? Ni 6 urtero, 5 urtero, nik izomaitik ginen ezakorrekin. Baina gero hasi ziren gure antzazuta orduan, 4 urtekin biaketa zin eskola. 3 urte, 4 urtekin. Baina gu guztu gero baten ginela, niretak. 6 bat urtero urtekin. Eta ze eskoletara esan duzu? Ba, hoxe monjetara, kalidadeko monjak, hospitalian eukain gaixuak eta eukain, erretiroetako personak eta eurek moten egin mo. Orduan handerinuko zen. Oine, beste handerinu batu ordin mo, orduan dara mojazia. Eta ze ikasten zegoen eskola, no? Basikoa, Basikoa eta gero partikularrak aztien behinero, oete ginen, obradorian, beste monja bat otzan, darek erakusten eben, makinan bordaiken, eskuetan, josten, kortia erropak egiteko, laborez. Eta neskatan mutikoak batera goten zinean? Ez, hori guk ustu zoitu, Separauta? Baina han ez ogen orduan, hori bakarrik parbulotan egitezien mutikutsuak, bestela ez. Orduan hori usen Santamainako eskolak eta plazakoak eta mutikuak zienak. Mogeta etzien baten. Ikasten basikoa. Jo, noizien pein etortzien, hanbeko patizune hori, gimnasia egin gabe. Frente Juventudesko hori, traje azulak indetetu. Ezautu duzu, señoritak, Frente Juventudes, que viven a cuento de la horra, etortzien busasuntzuekin de traje hori oso jore. Antxe, gimnasia bat epinde. Noizien pein hori bezagozan, impuesto por hortik. Gobiernutik. Eta gero, eskolan berriz, erdi zen Franko fotografia hundi bat otezan. Frankismoen denbora. Ego zer zanik izin hori torte ziren eta eskola berriz Franko kuadro hundi bat egoten zen. Eta honien zaurri, seguran egonik fin horiek eta enen hitza zela eskribit izan hori. Eta hori lehenengo alderi eta bigarren ez izan da. Bigarna, ze ikasten zori hori izan duzu, basikoena eta Bai, basikoena, bai. Gero neskak eta mutia batera jaten zinean hori separatu eta hori erantzun da. Gero zenbait urtekin hasi zinean beri hori baina. Niretako 6 urte, eta gero 12 bat urte arte, niretako. Vale. Gero gu 12 urtekin hori ginen, batzuk nik osten hasi nintzen. Bonbonixan ebirin nintzen bitintxo baten, artien neukan edabia, porque orduan bire zatzen, 14 urtero bire zatzen, lanien arteko. Hemen txon duen egun orduan bonbonixia, palaixia egulekoan, egaina. Hor. Hortxe, guk hortxen lana, behia. Eta zukin agaitxe? Bitintxo bat antxe ebilin nintzen, oso denbora gutxi, gero josten nien denbora geixe. Kale hostien euen dendatxo baten, antzazuko ezien eura, 3 izpa. Josten ikene behin, mercedes dendi eukai, de paso ikene behin behareke hori. Dendi eta gero josten hori. Eta ni antxe, denbora geixen antxe ine behin. Neskatiletan. Gero domeketan umesa ikaten eta niola horta. Itxonen, jabian mutikutsu zengeta. Domeketan. Makina bide bilurrez torren egin. Kao, orduan ezauen ebe hori. Eta itxia zan, nintzela zamotut. Hola horta pasan. Eta gitu, han entradan berja ate berde bat eta gontxia hola. Txale bat. Bai. Hala goixenien atxe patuntan eta orduan ni bizikletan zala enek izen, ni beti goin bizibili berzaten nintzen. Osea, goizien nomeka goizien, nirikan bakar etorten nintzen hori, kalea. Handik ona, orduan zan, hor ez zebe zeuen. Eta esate zan, baina gordo bakarrik onbe bilurtu iten nintzen. Hola, eta orduan hola etorten ginen. Eta ase, aztelen nien berriz be hori,
Gero, pilima txartu ginen nien hori. Hori hasi nintzen, sastre izan. Antxe, 10 urte. Eta hoxe, eskolako den gara noizen, Inagu neko ondo ibili ginen hori. Eta ni frankismoko eta gerra zibileko kontu egita, ni gure aitea eta amai ni sekula sortuten zuen ezebe, eta ni sekula ez dut jakin ezebe. Sekula beze, ontsi entzuten dut eta batien irakurrikia, gauza asko orduan pasau zienak. Porque hemen familia asko dauz, asko izurrau zienak, orduan oso gaitzki pasau dut. Oso gaitzki, Eta gu ez ginen entera. Eta goze denboria, eta hori dara, eta gu hola hortan izela hori, aitea hango esan, gu handik, babia gauza asko kartezan, eta gu gozeik izkeden pasau. Eta zure familia zen bat zinen? Gu bieit bakarrik. Eta tia be igual, tia be altxe bilizan, moketan. Moketan. Eta nun bizi zinen? Mentxe. Beti mentxe. Zikina honetxetan. Eta ama eta aitak iken egin lan bisekti? Aite jeltzeru esan. Eta ama berri zen. Hortuetan da, lehenengo hortuetan da, gero itxetan saltu zen emakina urtien ibilizan interina. Zer da hori? Interina da itxeko lan egiten. Bale. Itxeko lan egiten. Eta gero? Eta denbora libre asko egiten zeben hola launakin da jolasteko eta... Astien izo beze. Ez. Eta hori, hola, eta hori portzikoen hola 10 zentimo egita sekula ez gainean diru ipe. Pentsau ez gainean nire bilibiezan. Zapatutan da, bai, 10, zumene ginen gu bi herriel erosak. 50 centimos hortukua. Eta neko ondo iten ginen hori. Nuxien bizan, hori zinea fan da hori gero txuan, aurretik ezan horretin ezer. Eta zetera jolasten zen lagunakin o aizpiaz? Jolastu bai asko, gorduan hori, zela da? Diaboluakin eta zapakonetan. Hori da, bai, lehen esplugado amamak. Bai.